Lekeitioko Euskal Zinebilera bere 38. ediziora heldu jaku. Zinemak ere 120 urte bete dauz aurten. Eta zineman, pelikula klasikoak badaukaguz, euskara utzesko, bilera eta jaialdi honetako bi klasikoekin egon gara. Aurkezpenik beharrez da ben, Joseba Zuberogoitia eta Lekeitioko Zinebileraren alma materra, Don Benito Ansola. Aurtengo laburmetraiak eta euskal zinemaren osasuna izan dugu izpide. Bat, bi, hiru. Ondo entzuten da, eta nire aboza zelan dago. Eske lehen eukin eban horrek zaharren abotza. Eta hon etorri barriro baritono abotza. Nik ezeko nuke osasun ona bai daukola, ez? Ganea edo gauzela momentu egoki baten. Ze, hor daukau, bai, loreak Oskarretara, bentsate aspiraten da ben apurtxu bat Oskar bat lortzia, ez? Ondala urte batzuk ez da pentsako enduken. Guri inoriz ez euskun, okurriruko pentsatia, euskal lan bat, euskeraz izaniko lan bat, helduko zanik, kategori horretara, albada kategoria detxutze, pentsat entzunetariko izategera. Horan ikustu bai badagola egoera gozo baten, eta, modu bat ero bide bat tala, hortik jarraitzeko eta ikasten juteko zelan heldu edo hobetzen bentsate gure zinietxeko modua. Aden bat parte hartu da ben batzuk, oin pelikula luziak eitzen dagoz. Amama, pelikula hori, oin 25 urte edo hemen aurkitu zen Asier Altuna. Da ni peruntan etzan zuk, ze? Da ni hemen txan 25 urte aurkeztu neban ni pelikula bat. Nien ez gogoratzen. Horrek esan nahi dau, gure euskal sinema honek, apurtxu bat, asko ez baina, apurtxu bat, bultzada bat emon dotzola euskal zineari. Zergaitik ireuten da ben honek, dinozu? Ezaginik. Lehengo eta bat, zinemaldi bakarra dala euskaraz egiten dana. Eta euskaraz egiten dana, ez, hemen etorri dira pelikula batzuk, txinetipe pelikula bat etorri jako, ez? Horrek esan nahi dau, zinemaldi hau, entzutea badaukola, orte ziar, ze bialtzen da bez, leku, uste eta Ameriketat bebai, ez da? Inoz bialdu da, bai. Bialdu da bezala eta beste leku batzu datu bebai. Ez bakarrik, gu nahi duguna da, Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo bizi diranak, Euskaldunak diranak, pelikuak eitia baina euskeraz. Eta hori zera, bultzada nahi duguna da, pelikulak euskeraz eitia. Gure asmua ez da bakarrik lehiaketa bat izatea. Hor badoz beste modu batzuk, hau da, berbilen erabileria ondo erabiltzia, ez? Hau da, bakarrik ez da lehiatzeko leku bat. Izan behar dabe bai, gero, eskaparate bat edo ikusle lehio bat munduari, Euskal Herria ezabalduta. Orduan, pentsaken duan zen, zehatxik ez, errezan dagoela interes handiza ziniatxe, beti onda zaletasun bat ziniatxeik, eta errezape parte hartu dezela horretaz. Eta hor dago, eskaparate lehiaketa bat. Bilerian berbi erabiltzeko, berbaldiz batzu bebai zabaldu, eta horre aurten adibidez, apurtxu bata ikustia ia zen egoeria Euskal Herrian, kortuen edo laburmetraizen egoeria zindan, ez? Zelan sortzen dizen, ze finanziazio dauken, zelan ekoizten dizen, eta gero zelan ez, zaletasuna sortuen behar da. Animauen bida gaztiari aurrera tatia. Orduan, bebai daukagu, umien txoko bat, o gaztien txoko bat.
bueno, ez da bardin, ez? Gaur errestasuna demokratizaen zinia, errezo daukagu gaur aparatuak edo tresnak eskuratzeko, baina egiza da, eukilegizu tresna honak, espadakozu idea hon bat, eta espadakizu hori ideia lantzen eta ondo apaintzen, eukilegizu munduko hori tresnarik onena lana ez daukozetan hain hona izanak. Eta ze maila dagoen, ze tarte dagoen amaterren eta profesionalen artean, nik usten dute ja dala honako lainu baten moduan, ez dakizena inok nun hasten dan bat eta nun amaitzen dan bestia. Ze badagoz lanak amaterrak profesional mailan egon likenak, eta aldrebez bai, hau da, nahitza askotan profesionalak izan amaterren etxura daukenak, ez? Ba, pelikulakoan atentzio deitu izena gehien, izan da Marte, berton ikusiko Marte, zientzia fikzion, ondoin da, bere batzuntza da pelikula oso ona da, niri ba, lehengo ikusten hazen itxanian, bueno, ez ja gustatzen asko zientzia fikzioneko pelikulak, baina ba, batzu bai, ona badira. 2001 Odisea del Espazio hori asko gustatzen jat. Beste filme batzupe badagoz. Doriko zine banien pelikula hori eta gero hasieran ba ez gogoketxiaz. Baina loto egin duen. Hau da, gero eta gehiago gustatzen jaten. Eta azkanian dago jokua, da azkanengo ordu erdi, ordu laun edo, bueno, tentsio baten da. Pelikula oso indak dago, oso ondo indak. Ikusi neban, ez gogo askoa zazin izan ikusten edo ikusi neban Hitchcock, eta bestaldetik neukana gogo ikusteko Gravity, eta bateaz Gravitya zenun neban ilusio bat, azkenian amaitzu neban desilusionata, eta Hitchcocka zen neukana asmo handirik edo gogo handirik amaitzu neban, arritxuta eta, apurtxu bat, zer da, animautero, zer da, sensazio onak emo eusta zan. Nik eskatuko neuzkio gauza bat. Lehengo pelikulak ikusten arduratu daitezala. Pelikula onak, lehenguak. Azita, ez da, pelikula azizanetetik, mila bedatzen dago eta sortzian, jaio nintzen nian, sartu zen sonorua. Aurretik bai baduz pelikula batzuk. Ikusteko merezida benak. Ikasteko planua zelan egin, planua zelan erabili. Eta zezen ipez gero beste asko dagoz, bai Ipar Ameriketan, eta bai Europan. Nik horreiti preguntan eutzalen gunean Asier Altunari, ze pelikula klase, mota klase, gustaten jatzu edo, zeintzuk ikusi dozuz, Ipar Ameriketakuak, Europakuak, eta bera, bueno, gustaten jadaz Amerikanua bai, baina batez be, hemen Ipar Europakuak, danezan Karl Dreyer, entzuten dakizenako Nordan Dreyer, edo Berman, eta gero baita italianu esan jaman, Rossellini, Fellini, Vittorio De Sica, hombre, horrek ez dizo inguak. Horrek nahi dauzan, honek, horretan apurtxu bat oinarrituta, zgaiti penuntan utzan nik, berak erabiltzen bezan planuak, dira astiro, eta zarian berbabarik, baina sartzen zaituz, ikuslean sartzen da bere barruan.